Etortzen dian lan desberdinak elkar banatzeitugu. Azkenen zuzendaritzako talde desberdinak arlo desberdinetan bakoitzak bere ikuspuntu emateu da ondoken dakiena egiten saiatzen da. Eta gero aparte suertiak hau kanpoko jende asko izaigu laguntzen, lagunak eta herriko jendia, eta danan artean aldeun ondoena egiten saiako da. Artengo zuzendaritza talde berria 8 pertsona zozauta da. 6 pertsona orain berria sartu da, eta aurreko zuzendaritzatik dauen 2 pertsona horiek gurekin laguntzeko prestutasuna azaldu ziren, eta horien esperientziakin, gu ilusioakin gaude, eta zestuakin zuzendaritza berri honekin pauso bat aurrea emate dut, fuela aurrea emateko. Zuzendaritza talde bateak lanikan garrantzitsuena esango dugu talde desberdian gestioa ematia dela. Ikustia, entrenatzailea badauden, zein jokalari izango jan, jokalari hauen fitxa federatiboak ikia, edo zen eratako lesioak eta balima gaude, mutuakin harremanetan jarri eta alik eta segimento bat itia, jokalari horien osasuna nola dagoen, holako lanak. Gero tarteka gertatzea dauden partidutan epaileakin egon, pixkatanetik. Proiektua hori 7 ekipo ongo ja, mutiletan 4, nesketan 3. Proiektua bezala bintzat jendia futbola gustatortzia, albokuakin betire gustatortzia, elkarlan horrekin kluba beha jutia pixka goraka. Eta proiektu handiena bezala neskan ekipo zara sortzea gara urten, aspaldio partez, da horrek ilusio egitegu. Kaetatik aniotezian, neska desente, zifra importante bat. Eta azira baten niola ematezun zaila zala atatzea, baina neska behaiek alegin handien due, atatzeko eta behaietik gane, gure ilusio handien dugu eta hori ataako ala eta horrekin pixkat ilusio eta bagauela. Erronka lehen osan duen bezala behintzat minimo, hona etortzean dana folian joatzea, guztu hautia. Eta baita ere ikusi izan da, azken urtetan, igual hiletan gauelako, jendiai pereza muko bat emati holan etortzea, eta horrekin ikuste du ilusioareak etxin dela. Eta berriro, lehen bintzat, kluba behatzakan indar hori bintzat berreskuratzen saiatzea. Eta nik uste erronka handien hori izango, jendek jo irakartzea honea. Eta gero aurrera behira, ilusioak gorak baldin baiko, azatik ez, futbol zelaia berriro zubi aurra ematea.